Grabatzen ari garen unean gaueko 11:27 diren honetan, Garaik eta Kapellanek Arraiza eta Mendizabalen aurka jokatu duten Antiguako torneoko emakumezkoen finalerdien analisia egingo dugu. Lehen finalerdia jokatu dute gaur, emakumezkoen torneoak gogoratuko dugu bi finalerdi eta finala dituela torneo honen kasuan, eta gaurkoan finalerdi hau jokatu da. Garaipena Garai eta Kapellanentzat izan da 22 eta 18ko emaitzarekin, eta honen bestez bi hauek jokatuko dute Antiguako finala irailaren 2an. Norgehiagokaren analisiarekin hasteko esan behar da Garai oso ongi hasi dela partida hasieratik, oso garbi zituen gauzak, batez ere zabalean egin du min ikeragarria, hor bazekielako Arraizari pixka gehiago kostatzen zitzaiola, eta Arraizari pixka nik uste norgehiagokan sartzea kostatu egin zaiola, baina orokorrean partida ona egin du. Gero partida oso aurretik joan diren arren, 11 eta 12kora hurbildu dira urdinak, hor batez ere Nora Mendizabalek gorakadatxoa egin du hasieratik, eta Arraiza ere hobeki jokatzen hasi da. Kapellanek huts batzuk egin ditu, baina orokorrean oso partida ona jokatu du. Mendizabalen aurrean agindu egin du, naiz eta etzen horrelakorik espero gaurkoan, baina agindu egin du Mendizabalen aurrean, eta benetan partida oso ona egin du Errioxarrak. Gero hortikan aurrera 12 eta 11kotikan aurrera berriz ere Garai eta Kapellan nagusitzen hasi dira. Hor ja Nora Mendizabal nekatuta ikusi dugu, pilota dezente galtzen, eta Arraiza horren aurrean ezer egin ezinik, eta aldiz Garai eta Kapellan naiz eta huts txiki batzuk egin dituzten, orokorrean gehiago izaten, ez? Oso partida ona jokatu dute. Lau pilotariek esango nuke maila errean aritu dira, baina batek irabazi behar izaten du, eta gaurko kasuan Garai eta Kapellanentzat izan da garaipena 22 eta 18ko emaitzarekin. 21 eta 16 joan dira, baina bi tanto gehiago egin dituzte, eta mehatxua ere hortxe sartu diete, baina azkenerako esan bezala 22 eta 18 Garaik oso partida ona jokatu du, tanto asko amaitu ditu, kolore guztietakoak. Arraiza ongi aritu da, Kapellan oso ongi, eta Nora Mendizabal ikusi gu behar bada bere mailatik pixka bat beherago. Garai eta Kapellan finalera beraz 22 eta 18ko emaitzarekin, hauxe izan da norgehiagoka honen inguruan esan behar genuen guztia. Hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea kanal honetan, bitartean ongi izan, agur.